Nire bizitzako urterik bakartienak izan ziren anorexia gaixotasun bakartia delako. Mundutik isolatzen zara, kuartotik atera gabe. Ez dago lekurik anorexia duen pertsona batentzat, dena janez eta edanez ospatzen den gizarte batean. Edo bueno, horrela bizi izan nuenik. Eta horregatik isolatu nintzen. Nerabeen Garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Elikadura nahasmenduak. Ongi etorri Nerabeen Garrasira. Gaur elikadura nahasmenduak. Oazen ikustera gure gaztek zer dakiten honi buruz. Aurrera. Inkesta. Nire ustez da arazo psikologiko bat, azkenen askotan eraginda sozietateak edo inposatzen dituen estereotipo edo gauza haiengatik. Bueno, ni anorexia uste dut dela ez gaixotasun bat, baina baizik eta zer mentala gertatzen dena pertsonei. Nire ustez da buru gaixotasun bat, edo norek garatu dezakena. Benetan, ze ederra gaur egungo gazteek horrelako erantzunak ematea, zen ikuste heldu askok ezingo gendukela hain ondo definitu gaur egun gertatzen ari dena. Bai, txunditzekoa. Ni uste guen dela urte batzuk, ez? Galdera hauek egin ezkio, oso bestelako erantzuna jasoko genituela, ez? Bai, ze oso argi utzi dute guk azpimarratu nahi deguna. Elikadura nahasmenduak biopsikosozialak direla. Eta 3 faktore horiek dituztela. Biologikoak, psikologikoak, eta baita ere sozialak. Orduan, askotan argumentu simplistetan gelditzen gea, eta ez oso komplexua dan zerbait, da? Eta askotan ahaztu dugu esango genduken bakarrik, elikadurarekin harreman, ez, desegoki bat izatea. Eta ez hori esango genduken ondorio bat da, baina kausak bestelakoak eta anitzak dira. Bai, erabat mito honekin amaitu behar dugu, ez? Ez da harreman ez osasuntxu bat elikadurarekin, baizik eta ondorio izaera bat du, ez? Emozio oso, zailak, ez? Bizitzen dituzte pertsona hauek barnean, eta ez dakite agian erantzun adaptatiboago bat ematen, eta hortik sortzen da elikadura nahasmendu hau, baina horretan sartu aurretik, ez? Goazen ikustera eta entzutera, agian hobeto, zer dioten gure gazteek honen inguruan nondik etorri daitekeen nahasmendu hau. Bai, ze askotan asko kostatzen zaigu berei entzutea, eta hau da guk egin nahi duguna, entzun. Nik uste dala gauza desberdinen mezkla bat, alde batetik egon daiteke presio estetiko bat sozietaren aldetikan, baina ere nik uste dala inseguritate eta autoestima baxua duen pertsona bati presio hori eragin diezaioken arazo grabe bat. Pues ez dakit, igual bere bizitzan zerbait gaizki edo arazoren bat dakalako, eta ez dakit nola egin frente eta horrelako ekintzekin egiten du. Berez, modeloak edo daukate kanon hori, esaten dutena normala dela, edo polita dena, eta zu ez egotea, zu ez ikustea kanon horren barruan asko eragiten du. Berriro ere, azerantzunak etelmo. Bai. Oso ondo esplikatzen dute guk beste kontzeptu bat argi utzi nahi deguna, eta dana hau. Nahasmendu hau, esango genduke, izebergaren punta dela. Punta. Eta zer gertatzen da, izebergaren puntaren azpian daudela kausa guzti horiek. Orduan, horra begiratu behar daukagu, karo, baina zer ikusten da beti bakarrik. Goikaldean dago, hori eta normalean goikaldekoarekin gelditzen gea, eta hori oso superfiziala da. Hau askoz ere sakonagoa dan zerbaita. Eta hortara jumar duguta, zer dago horrazpian? Autoexigentzi ikaragarria, deskontrol bat eta gestio ezin bat emozio deseroso guzti hoiena, eta orduan zer egiten dut, ni deseroso balimanago, ezin balima de gestionatu, hemen sentitzen ari naizen guzti hori, zer egingo dut, kanpoko da kontrolatzea jun. Zerren bitartez kasu honetan, elikagaiak. Izan daitezke kontrakoa, restriktiba jarriz edo restriktiboa kentzen edo kontrakoa, atrakoiak emanez, adibidez. Orduan, hemen konturatu barka horren azpian hori daudela. Gehi, traumak,
esan dizkiguten hitz guztiak guk maite ditugun gure familia eta gertuko guzti horiek esan duten hitz guzti horiek gure barnean gelditzen dira, familian dauden zauriak ere gure gana edo beraien gana pasatzen dira, gestio falta hori baita ere alimentazio, baina esango genduken alimentazio edo elikagai emozionalak, ez? Jate hori ez behar dudalako, baizik eta zerbait bete beharra daukadalako. Orduan, imaginatu, izebergaren hau ze konplexutasuna daukan. Eta horrek zer ekartzen die beraiei? Erruduntasun handia, beldurra, mina, tristura, beste gauza askoren artean. Orduan, hori dena sentitzen ari balima naiz, eta ezin balimadet hori gestionatu, modu batera konpentsatu beharra daukat. Eta hortan saiatzen dira. Bai. Oso dinamika arriskutsua gainera, Nik uste definitu dezakegula berrelikatzen den kate moduko bat dela, Azkenean, input desberdinen gatik, komentatu dugu, baina orain aztertuko dugu beto, sortzen zaizkie emozio deseroso guzti horiek, mingarri horiek, eta ez dakigunean guzti horrei erantzun adaptatibo bat ematen, sartzen gara edo bideratzen ditugu, kasu honetan nahazmendu honen bitartez, baina nahazmendu berak sortzen ditu eraberean emozio deseroso hauek. Eta hor sartzen gara kate horretan, berrelikatzen den kate horretan, eta oso zaila da hortatik ateratzea, Bai, oso zaila, behin sartzen zehala hortik ateratzeko laguntza handia behar du pertsona batek. Pentsatu, Telmo, eta zuek ere, entzuten aizaten guztiek, benetan nik adibidez nire kontsulta propioan, nik esango nuke, pasatien emakumeen 95% edo bere gorputzarekiko, gorputza ez du onartzen, edo uko egiten dio, edo nazka dio. Eta gira da, badago orain beste portzentai bat esango nuke, niri ikaragarrizko pena ematen ditela, ze kontagiatzen dugu justo kontagiatu berrez dan hori. Eta da, gizonezkoetan, lehen nik ikusten ez nuen hori, orain dator zenez, gazte hauek bai kontsultara karri diate, orain mutilek ere, baita ere bereien gorputzarekiko autokuestionatze haundi bat. Eta hau gizartearen faktore haundi batean eta arriskoa gizartetiak datorre. Bai, zinez gaitza, iruditzen zaite gaur egun horrela ibiltzen, baina zuk datu oso zanguratxo bat eman dezu, 185 honek argi eta garbi uzten duena da, ez dala, Mikelen, Mirenen edo Aintzaneren kontu bat, Gizarteari orokortasun baten eragiten dion zerbait da, eta ondorioz gizarte modura heldu berko genioke guzti honi, Agian ez gaixotasun hau ulertu berdeu, bai, agian norbanako ikuspuntu hortatik, baina baita ere galdera agian da, ea gure gizartea gaixo dagoen, zentzu honetan. Era bat, gaur egun ikusten aigean guztiarekin, esango duken beti begiratu behar ditugula txamponaren bi aldeak, norbanakoa, baina gizartea, eta norbanakoa hainbeste gazte, orain, nahasmendu hau balima daukate, esan nahi du gizartean zerbait ez dakola ondo gaixo dagoela, hainbeste gazte gaixotzeko, eta gaina nahasmendu hau konkretuki, igotzen ari da inoiz, baina gehiago. Eta igoera honetan zenbateko garrantzia daukan gure inguruak, gure etxekoak, gure familiak esaten duten oro. Horrei asko begiratu barra daukagu. Ze egiten dugu inkostienteki maitasun osoz eta lagundu nahian, baina ez dugu imaginatzen norainoko espektatiba jartzen ditugu gaur egungo gure seme-alabetan eta fisikoki ere jartzen dizkiegu espektatiba hauek eta honekin kontu handiz ibil barra daukagu. Bai, eta gizarteak laguntzen du horretan, murgilduta dauden dinamika hauetan, Beraz, nik uste hemen mezu garbi bat utzi berdeula, Bai lagun artean eta familian kontu handiarekin ibili, zer nola hitz egiten diogun elkarri, baina batez ere, nola hitz egiten diogun, balore, identitate eta autoestima eraikira sutsu baten murgilduta dagoen pertsona bati. Hau da gure nerabeari, Erabat. Guzet horrek eragina are eta handiagoa dela, eta beraien eraikira horretan, zalantzaz josita daude, eta gure input horiek, beste batzuekin batera, sare sozialetan, eta gero horretan sartuko gara hemendik gutxira, ari dena da pixkat, guzti horretan orientatu beharrean, justu kontrakoa eragiten, Baita, nik esango nuke kontuz, ze guk barnean, denbora guztien barne dialogo bat, elkarrizketa bat daukagu. Gure barne elkarrizketa hau izango da, ni eta kanpotikan dagoen ahots horren artean. Orduan, guri esaten dizkiguten gauza guzti horiek, gure barnean gelditzen dian hitzak dira, eta orduan hasten gara talka batean.
guk nahi degun hori eta esan didaten edo jarri diguten guzti hori danaren artean. Eta borroka hau oso lazgarria da. Bai. Alare, zehaztasun gehiagotan sartu baino lehen, ez? Guazen berriz ere, hausepea galdetzea gure gaztei, ez? Ea, nondik datozen nahazmendu guzti hauek, ez? Edo ze estimulu, input edo edukik kaltetzen duten norberaren autokontzeptua eta irudia bera. Bai, eta hainbeste juzkatu beharrean, guazen beraiei entzutera, benetan entzutera. Guazen. Zaila erantzuta horri, nire ustez izan dezake apurruet ez txarto sentitza zure gorputza, ze sentitza eroso edo, eta bai nolako impotentzia edo. Nik uste bakar da dia, beti dago konparaketa hoi bestiek nola ikustean, behien burua ikusteu eta esateu, Nikola izan nahiko nuke, eta orduan helburu horrekin ez gaixotasun horrea bultzatzeie behaien osasun mentalak. Hombre, sufrimendu handia, imaginatzen dut, eta agian sentitu daiteke inkonprenditua bestengandik, zatik agian ez daki ondo esplikatzen zer daukan buruan, eta imaginatzen dezaia dela esplikatzea eta besteak ikustea naiz eta nahi duten lagundu, ikuste hola altiala sentitu ere. Uste du sentitzen dela oso txarto, bere buruan mintzen duela asko, sentitzen da gutxiago beste pertsona bat baino. Berriro ere ze ondo, erantzuten duten etelmo. Bai, identifikatu dituzte, iturburu desberdinak, ez? Eta zeintzu dira iturburu horiek, telmo? Nik lehen aipatu dugu, ez? Zertzela bat bota dugu, nola ikuspuntu hori zabalagoa izan behar duen, eragin, nahiko orokortua duelako, eta hamarkada batetik ona, gonazko nabari baten dagoelako nahazmendu hau, eta hori ez da kasualitatea, da kausalitatea, eta kausalitatea da baita ere, emakumeengan eragin handiagoa izatea, ez, baitane? Bai, eta hori da, eta emakumeengan ikusteko zergatikan daukan eragin handiagoa bi faktore ikusiko ditugu, ze bi tendentzia handi daude. Orain arte egonda beraietako bat, esango genduken, eta da, mendebaldeko kulturan, kulturalki, nola egondan kanon estetiko bat ezarrita, une oro, leku guztietatikan, ez? Bombardeatu digutena txiki-txikitatik. Zagertatu da, horria gehitzen badiogu orain gaur egun beste faktore hori, diela sare sozialak. Sare sozialetan dagon kanon, ideal hori, lehen, oso urrun zegon batek zuri zer esan dezaken, nola kondizionatu dezaken, orain erabat beraien eskutarteetan daukate. Orduan, konturatu barga bi faktore hauek, ja berez zegoen, idealizazio guzti hori, dagoen, esango genduken eredu gaixoa, ze gaixoa da, ez dalako naturala, oso jende gutxi sartzen da sare sozialetan dauden idealizazio, eta baino eske beraiek normala ikusten dute idealizazio hori, eta hau da gaur egun beraiei mina handi egitena, eta gehien bat emakumei ze foko handia, sare sozialagutan ere badakite, foko emakumengana juten badakitelako momentu batean, erabezaroan, emakumeak egiten dituen galderak beraren gorputzarekiko gehiago. Eta ustiatzen dute ikara. Bai, eta horre erabiltzen dute badakite. Bai, oso ondo aipatu duzu Maitane, sare sozialen eragina neraben artean, eta autoestimu eta nahazmendu hauetan, izaten ari da, zitala, ari da izaten, ez? Eta hau ulertzeko ondorengo ulertu behar dugu. Uztet, betidanik, ez? Autoestima dago neurri handi baten lotuta, onarpen sozialari, batez ere nerabezaroan hori bilatzen dugu. Eta egia da, batek esan dezake, ez? Iraganean, beti ondiala, nolabait jendea popularragoa zena eta apalagoa zena, eta hori nolabait aintzat hartzen zen, ez? Baina hemen paradigma berri baten aurrean gauden nolabait, izan ere, onarpen sozial hori, eta ondorioz gure autoestima, dago jarraitzaile like eta elkarbanetze kopurutan neurtuta eta erakutzia guztiei une oro. Bai, 24/7 esaten da bezala. Bai, eta horrek sortzen du presio emozional oso handi bat, momentu oso zaugarri baten murgilduta dagoen pertsona batengan, ez? Nerabe batengan. Eta, kontu handiarekin hartzeko gaia da hau, ez? Ze horrek bultzatzen gaitu neurri handi baten, gu benetan ez garen edo bizi ez dugun zerbait erakustera sare sozial hauetan, onartuak izateko, ez? Eta honek, albo ondorio zuzen bat du dela frustrazioa.
Eta frustrazio honek bi iturburu nagusi ditu. Alde batetik, nire benetako nia, eta saretan erakutsi behar dudan ni horren artean sortzen den amildegi handi hori, eta nolabait, konplexutasun arazo ez, autokontzeptu kezkagarri ez, betetzen gaitu, eta frustrazioa oso handia da, ze nien ez horrelakoa, baina izan behar dut onartu izateko, baina gainera naiz eta asko zaiatu, naiz iritsiko hortara, ez? Gero, joratuko dugu guzti hori sakonago, baina beste iturburua hartu behar dugu aintzat baita ere, eta sartzen garenean itxaso zabal horretan, sare sozialak diren itxaso zabal horretan, murgiltzen ari gara ondorengoan. Batean, pertsona guztiek dute bizitza perfekto bat, zoragarria, ilunabarrez beteta, irribarrez beteta, maitasunez beteta, laiko purutan neurtuta. Bidaiez josita. Eta hori pixkanaka, ari da mezu garbi bat uzten, pertsonaren, eta kasu honetan nerabearen, subkontzientean. Ea niote naizen, horrelako bizitza zoriontxua bizitzen ari ez den pertsona bakarra, eta okerra joa dena. Ea, zerra egiten ari naizen ni gaizki, guzti hori ez izateko. Hor konturatu bargare zoriontasunaren, ez ze definizio ari dien sare sozial guzti hauek eta gure kultura, mendebaldeko kultura honek sortzen nahi dienak ez doazela bat errealitatearekin. Eta hori, areagotzen bali madegu sare sozialetan oraindikan ere okerrago esango genduken, ez? Eta hordarako zuek pixka bat ulertzeko hau zergatik gertatzen nahi den, gure barnean, barne gatazka ikaragarri handia ematen nahi da, bi kontzepturen artean, dala perfekzionismo neurotikoa eta perfekzionismo normala edo naturala, esango genduken. Bi hauen artean gaur egun ikaragarrizko talka. Zuk esan dezuna mildegi hori, Telmo, ere da ez? Nik esango duken ni erreal horrek egin nahi duena eta ideal horrek eskatzen ditenaren artean. Zein da perfekzionismo natural bat? Guk gizaki bezala, evolutiboki, gizakia azteko jaio da ez? Eta esango genduken generazio hobetzeko, horre badauka logika bat, orduan, gu hobetzera jutea, gauzak egitea, helburutxoa jarri, eta horrela gure autoestima eta gure eraikuntza hori joatea gure bizitzarekin bat. Zer gertatzen da, hau geisten nahi dela, nabarmenki, hori iruditzen zaikula ja oso gutxi dela, eta ida igotzen perfekzionismo neurotiko bat ikaragarria handia dana. Eramaten gaituena gureak ez diren helburuetara joatea, gurea ez den gorputz baten bila joatea, gure ez den bizitza bat izatera. Orduan, Telmo kondo esan duen bezala, naiz eta guk egin aldegun guztia ezkea iritsiko horra. Eta iristen bagea ere, ez dugu zoriontasun emango, zenba pertsona intzuten nahi gaur egun domina irabazi dutela, eta ez diela zoriontsuak. Hoxe da esan digutelako domina ez lortzean edo gorputz perfektu bat izatean zoriontsuak izango ginela, eta ez da hala. Eta perfekzionismo neurotiko honek ekarri duna da, porrotarekiko, eta hau helduei ere begirada handi jarri nahi diet, ze gure seme alabei porrot sufrimendu oro kendu nahi diegu. Eta porrotak erakusten du, gu hemen porrotez jositako pertsonakea. Eta eskerrak porrot egiteko eskubidea edo aukera eman diogula gure buruari, gero nik nahi deten hori egiteko. Orduan gaur egun perfekzionismo neurotiko hori dago inoiz baino altuago, portarekiko beldur ikaragarria eredu subrealistak eta guzti horrek gure gaur egungo nerabei guri helduei eraikiak gaudela, esango genduke, erdi eraikiak, gauden helduoi horrela eragiten malima dugu, imaginatu beraiei, nola ez dizue zuei eragingo. Bai, nik uste zaila dela argiago azaltzea Maitane, oso ondo azaldu duzu. Eta nik uste dut, ja jorratu dugula, ez? Pixkate, kokatu dugu zer den nahazmendu hau, nondik etorri daiteken, beste gauza batzun artean, bada, momentua ez, pixkat, benetan, bestelako ikuspuntu bat hartzeko guzti honi, eta bestelako ikuspuntu bat dio danean, da pixkat, benetan hitza eta testigantza hartzea, ez, guzti honi, eta ondorioz, entzun dezagun, bidezo zidor ilun ontatik igaro den pertsona baten ahotsa. Entzun dezagun 10 urtez anorexia pairatu duen pertsona baten testigantza. Guazen berari entzutea, mito guzti horiek pixka bat deusresten juteko. Testigantza. Anorexia izan nuen 10 urtez. Ez hitzaidan nire gorputza gustatzen eta amak animatuta dieta egiten hasi nintzen. Neure burua hobeto ikusten hasi nintzen, teneko hobeto ikusten ninduten, eta horrela jakinarazten zidaten. En plan,
Kilo batzuk galdu dituzu, oso guapa zaude. Eta pixkanaka gero eta gutxiago jaten hasi nintzen. Harik eta barruan nengoen arte, osea esan nahi dut, gaixotasunaren barruraino sartuta. Egin ezagun hemen geldiune txiki bat, izan ere, jorratu ditugun bi kontu identifikatu ditzakegu. Alde batetik, gure gertukoen eragina, naiz eta nahi gabe izan, eta bestetik, nola pertsona nahi gabe baten den murgiltzen nahasmendu honetan. Nire bizitzako urterik bakartienak izan ziren anorexia gaixotasun bakartia delako. Mundutik isolatzen zara, kuartotik atera gabe. Ez dago lekurik anorexia duen pertsona batentzat, dena janez eta edanez ospatzen den gizarte batean. Edo horrela bizi izan nuenik. Eta horregatik isolatu nintzen. Epaitua sentitzen zara. Gaixotasunaren aurretik esaten dizute agian, kilo batzu gutxiagorekin, zeure buruarekin gustorago egongo zarela. Baina nor dira ni zoriontsuago nola izango naizen jakiteko, Pisua galtzen ari zaren bitartea dene komentatzen dute zein polita zauden, zein borondote handia duzun. Ja. Baina, atzera bueltarik ez dagoenean, denek esaten dizute gehiago jan beharko zenukela, argali geratzen ari zarela. Eta inor ez da konturatzen garrantzitsuena ez dela inoiz zure gorputza izan. Nire autoestimu falta oso handia zen. Edonork ni etengabe baloratzea behar nuen. Izan ere nik ezin nuen eure burua baliozkotu. Eskenekien. Entzun dezue nola behin da berriz, batek gauza bat esaten dio, beste batek beste bat, une oron eskubidea hartzen degula besteari esateko nola egin beharko luke, zenba kontxeju ematen ditugun, bihotzetik egiten dugu, lagundu nahi dugu gure ondokoa mina duenean, baino hau askotan ez da laguntzeko modua. Orduan konturatu hitzek norainoko mina ez, berari entzun diozue, berari guzti horrek labanak izango balira bezala ez, sentitzen zituela. Orduan kontuz hitzekin, hitzak eta begiradakin, guri horrek sortzen gaitu besteak nola begiratu eta nola hitz egiten diguten. Eta hitz eta begirada guztiak gure barnean gelitzen dira, ez dira juten. Orduan adi nola begiratu eta nola entzuten dugun, eta nola esaten dugun. Sentitzen nuen, ezin nuela inorekin hitz egin nire gaixotasunaz. Errudu sentitzen nitzen ura edukitzeagatik. Gainera oso gertuko pertsona batek esan zidan, egiten ari nitzen elokeria hoiek egiteari uzteko. Eta ni saiatzen nitzen, benetan saiatzen nitzela, baina ezin nuen. Zergatik ezin nuen hainbestekat egiten ari banintzen, batez ere amari eta aitari. Horrek mintzen ninduen gehien. Beraiei mina emateak, ezurretan aritzeak, baina enekien nola irten eronek sortutako gurpile horretatik. Berak esan berri duenari erreparatu ezkero, argi ikusiko dugu, nola nahasmendu hau ondorio izaera duen, kasu honetan beste gauza batzun artean, autoestimu baxu bat izatearen ondorio, eta bestetik, argi erakutsi du berrelikatze kate hori, eta nola erruduntasun sentimendu horrek areagotzen duen nahasmendu bera. Oso errudun sentitzen nitzen neure baitan harrapatuta eta bakarrik, oso bakarrik. Inorken induela ulertzen sentitzen nuen. Eta orain nahiko gaitabua da, baina eskelen are gehiago. Oso errudun sentitzen nitzen orain gaixotasun bat dela ikuste dudan hori pairatzeagatik. Une batzuetan pentsatu nuen eta onartu ere bai horrela izango zela nire bizitza eta berarekin bizitzen ikasi beharko nuela. Baina ez, ateratzen da horretatik. Gaur ikusten dut irteera badagoela. Naiz eta une horretan urrun egon eta bidea iluna izan. Zer nolako testigantza, Maitane? Bai, Nik uste dute zer gutxi gehiago esateri dugula honen guztiaren inguruan. Beraz, oazen argi pixkat hartzera guzti honei, eta oazen jorratzera, vitamina dosi batzuk, Maitane? Bai, noski, oazen aurrera. Vitamina dosiak.
Bueno, guri dramatismoan gelditza ere gustatzen ez zaigunez eta badakigulako iluntasunari argia jarritzea posible danez. Bueno, lehengo vitamina dosi bezala, pentsatu, honelako egoeratan, edo horrelako egoera pasatzen ari gen momentuan esan dugu, autoexigentzia brutala da, eta baita ere kontrol hori kanpokaldean, baina barruan deskontrola dago orduan, malgutasuna landu barra daukago, autoexigentzia hori poliki geisten joatea, eta kontrol hori kanpokaldean nahi dugun hori egin beharrean, barrukaldean gestionatzera joatea. Bilatu beharrean, hainbeste, besteek gu maitatzea, noski, gizaki sozialak geanetikan, besteak behar ditugu gu gero burua maitatzeko, eta eskerrak, zorregatik angea gizarte bat, baina kontuz ze gehiegi jarritzen ari gara momentu hontan fokori kanpokaldean, eta barrukaldera da. Bilatu behar dezuna da momentu hontatik pasatzen nahi balimazea egoera hontatik, hartu momentutxo bat zu zaren hori maitatzera jutera. Oso desberdina da bestek nahi duten hori izatetik, zuk nahi dezun hori. Badaki zaila dela, ze hori aurkitzea zaila da. Hainbeste inputekin oso zaila da, ze ez dakigu benetan zer nahi degun. Orduan, malgutasuna gure buruarekin, espektatiba gutxiago eta exigentzia maila gutxiago. Ze hor galetu barko genduken, zer egonda orain arte deskontrolatua guregan, eta izan dan kontrol hori kanpokaldean utzi diguna argi eta garbi da gestio falta bat dagoela barruan. Orduan, benetan, behar dugu adimen emozional asko zere gehiago guzti honei aurre egin alizateko. Erabat. Eta adi, balio eman hitzei badute, eta askotan esaten dugu, ez? Hitz egiten ez den hori ez dela existitzen. Beraz logika hori aplikatuta, ulertu dezakegu hitz egiten den hori existitzen dela, edo sortu, daiteke ez? Bai, osea, hitzek errealitatea sortzen dute, ezin dugu ahaztu. Eta Telmo, esan dugun bezala, ez kasualitatea, kausalitatea da, nik ez de kasualitatetan sinesten, nik kausalitatetan sinesten dut, eta horrekin Telmo zu badaukazu zerbait aipatzekoa. Bai, ikusi dugu, landu dugu nola gure testuingurua, bai familia, lagunek, eta barrek nola eragiten duen ez, guregan, orokorrean ez, baina kasu honetan gure autokontzeptu horretan, eta sare sozialek, ari dira zer esan izaten guzti horretan, eta ondo esan dezuen bezala, badut, esperientzia pertsonal bat hemen zuekin konpartitu nahi duana, eta ondorengoa da, gogoratzen naiz, nire lankide bati gertatu zitzaiona, nire lankideak, baditu ez, horrezta oso politak, eta ugariak hemen sudurraldean, filtro estetiko baten oso antzekoak direnak, ez? Bai, oso modan dagona gaur egon. Bai. Eta, 12 urteko neskatxa batek, debatxe batean zegoen neskatxa batek, ondorengoa plazaratu zion, ez? Esan zion, Amaia, ze horrezta polita dituzun? Amaia esan zion, eskerrik asko. Baina, neskatxa honek ondorengoa galdetu zion, zureak dira? Momentu lehen behi kolpean ez, edo, barra egin dezakegu, baina kontu handiarekin ibili behar dugu ez, pertsona hori, ari zen, baloratzen nolabait, peka edo horrezta horiek, filtro estetiko baten bitartez jartzeko aukera. Gutako inork, ez luke hori, orain dela 10 urte, ala ikusiko ez. Orduan, kontu handiarekin ibili behar dugu horretan, izan daiteke, dismorfia kasu bateranzko lehenengo pausoak. Eta kontuz, 2019 urte bitartetan laukostu egin dira dismorfia kasuak. Hau da, filtro estetikoen antza hartzeko operazio estetikoak. Eta ez da, zuk esan dezu bezala, kasualitatea da kausalitatea. Eta jartzen baditugu, input guzti horien eraginpean, balore, autoestimu eta identitatea zutxu baten eraikieran dagoen pertsona bat, horrelako gertaerak ditugu eta bestelakoak larriagoak direnak, ez? Bai, zukaina horra ipatu dezu, dismorfia esan dezula, Telmo, zuek badakizu ez zertan, zuen gorputzean, zuek ez sentitzea. Horrek ikaragarrizko sufrimendua eta barneko talka ekartzen du. Gure gorputza, gure habitata da, ez? Gure etxea da, ez? Zaindu behar duguna. Era bat, orduan, zu ez balimazea bertan barnean ondo sentitzen, horrek ikaragarrizko gatazkadaka. Eta hau da, urrengo dosia eman nahi deguna, ez? Oso desberdina da, pertsona batek bere gorputza hobetzea jutea, gorputza edo pertsona bera osoan nik esango nuke, hobetzera jutea,
onarpen batetikan. Bueno, guztiz inoiz ez gea onartzen, ze ez dugu gu gean hori guztiz onartzen, baina bai base bat balima dago, onarpen maila, osasuntxu bat balima dago, hortikan zu hobetzea joatea oso ondo, primeran eski hori ondo torriko da. Baina za gertatzen da, normalan hau ezala gertatzen gaur egun, gertatzen da nadala, nire struktura ez dago eraikita, nik ez det onartzen ere gorputza, hobe esan da, kasi nire gorputza erretxazatzen dut, eta hortik hobetze nahi hortara jutea. Hori inoiz ez da osasuntxua izango. Eta hemen hasten da ere kate hau, ez? Hainbeste aipatu dugun gaurko kate hau ordun. Adi, ze askotan etxeetatik eta nahi gabe ingurutik bultzatzen ditugu hobetzera estruktura hori just oraindikan bete ez danean, eta nera bezaroan logikoena eta naturalena ze hala da, normalena da hau estrukturatuta ez izatea. Zenbat aldiz, ez, galdera horiek, zein guapa zauden, zenbat argaldu duzun, ze ondo zauden 3 kilo gutxiagorekin, ez? Eta zenbat min egiten duen batzutan guzti horrek zeharka, ez? Ni uste dut, guzti hori aintzat hartu berdeula, askotan ikaragarri goraipartu dugula fisikoa bera, zenbat fatxada hori eman beharra, ez? Zenbat garrantzi izan duen kanpoko guzti hori eta zein gutxi barne mundu horrek. Eta guzti horrek agian garamatza ondoren gora eta honekin amaitzen dugu. Utzi beharko genuke, ez? Ondorengo galdera egiteari, hau da, zenbat jarraitzaile dituzu? Eta agian galdera izan beharko luke mundua itxua balitz, zenbat pertsona impresionatuko zenituzkeen. Eta ez aztu mundua nahiko itxututa dagoela gaur egun. Hurrengor arte. Bezarka handi bat, izan untxa. Altxa burua, altxa osasuna. Altxa burua. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. On Time-en ekoizpena.